urriaren 7 izango dugun ekitaldi erraldoia irudikatu nahi dugu. Horretarako, prestatutako zirkuituan ez da musikari faltako, ez dira jolasa faltako, ez da gunetan ekintzarik faltako ere. Arratsalde on bat pasatzeko prestatu bera. Kilometro txikiko ekitaldi honetan emanaldi handi bat egin nahi diogu kurtsoz kurtso, hainbat igandetan gure kilometro asko egin izan dituen mendirteretako taldeak. Garai hartako mendirteren lehen urratsak Kaxean Oizagerrek eta Jose Angel Diaz Despadak eman zituen. Eta horregatik gaur etortzerik izan ez duten arren aipatu nahi genituzke. Horrez gain, gu bezalakoei mendia maitatzen erakusten jarrai dezaten lekukoa eman nahi diogu zubi bate honetan urte askotan aritu izan den Julian Arini gaur egungo menditaldeko kideei pasari ez zaien. Eta zeregin horretan jarri dezaten beste hainbat osuzte. Maite ditut maite geure bazterrak lanbroak izkutatzen dizkidanean. Zer izkutatzen duen ez didanean ikusten duzten, orduan hasten banaiz izkutukoa nire baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Julian Arinek eta Pere Bilobali Besantxok gaur egungo mendirteretako partaideak izango dute zirkuitua inauguratzeko ohore, zintak lotuz. Maite ditut maite gure bazterrak lanbroak izkutatzen dizkitanean.
bai,